Itsasoa da bide bakarra. Hori dio behintzat, Ines Osinagak bere izena argitaratu berri duen lehen diskoan. Arrasateko kulturolagunera etorri gara, musikariaren berri izateko. Disko liburu bat atera du eta bertan azken urteetan pidatutako kantuak batu ditu. Gaur gurean, Ines Osinaga. Itsasoa da bide bakarra izenpean dator Ines Osinaga musikariaren bakarkako lehen diskoa. Lanak hainbat urtetako isilunea apurtzen du. Kaixo, Koldo, neukan gogoaia etortzeko nire proiektu personalago bat aurkezten edo dena delakoa, agian musikalagoa, berriagoa edo dena delakoa, ez? Uste dut, Itsasoa da bide bakarra dela disko bat, baina ez dela disko bat, dela liburua, baina inondik inora ez da liburu bat, ez dut hortara jolastu nahi, baina bai neukan sensazioa kasu hontan kontatu nahi nuenarekin, ze oso argi neukan relatoa narratiba zer kontatu nahi nuen, kantuak gelditzen zitzaizkidala motz. Kantuak nik orain nire musikaletik nagoen momentuan, ez dakit. 3 minutuko kantuak gelditzen zaizkit motz, 4 minutuko kantuak askotan luze, gaude horra momentu batean, oso single aro batean bezala eta bi aukera neuzkan, kontatu bidaia edo laukantako EP bat egin. Eta biak barajatu nituen eta laukantako EP bat musikalki ematen zidan kantu bakoitza produzitzeko aukera bat eta hori dana eta horrek asko tentatzen nau, ez pentsa, hor bide hori utzi dut arakatzeke, baina momentu hontan nik sentitzen nuen beharra kontatzeko relatoa, kontatzeko dolua, kontatzeko bidaia, kontatzeko azken aldiz eskaparatetik joan nintzenetik, eskaparate, deitu jozu ekiz, jarri jozu eskaparate asterisko, oholtzetatik asterisko, ez da, klaro, ni joan nintzen oholtza zela baita hegemonikoetatik, gogoratzen naiz Goseko azkeneko kontzertu hura 2016ko Gaztedan badan, eta hori izan zen niretzat zerabaiteko despedida kontzertua, eta orain agertzen naiz berriz. Eta ez nuen agertu nahi ezer gertatu izan espadiz bezala, eta nik kontatu nahi nuen bidaia. Bidaia musikaria naiz, eta nik musikatik eta musikaz kontatzen ditut gauzak, baina konturatu naiz, musikari izatetik gehien gustatzen zaidana ez dela kantuak egitea. Gustatzen zaidala asko kontatzea, eta bordoan harakatu nahi izan dut, beste musikari batzuekin, beste eremu batzuetan, agian niretzat hain erosoak ez ziren eremu batzuetatik, hori da itsasoa bide bakarra. Itsasoa bide bakarra da nola zeharkatzen dugun ziurgabetasun hori, nola sorkuntza prozesuek eta bizitzak berak batzutan ezakigun zer daukan guretzat planeatuta, edo are gehiago guretzat ez daukala espero genuen hori planeatuta beste plan urgente bat daukala. Eta, aldaketari gora zarre bat egin, eta zede montre egin baita ere nire burua aske utzi eta agian zaiena izan da, nigandik espero den hortatik askatzeko eta guzti horri uko egin, eta agian, zerbait pertsonalagoa eta era berean oso kolektiboa den zerbait egitera. Bere izenean argitaratu du lana Ines Osinagak, baino ez dator bakarrik. Musikari eta idazle andana bildu ditu lanaren inguruan. Horietako asko eta asko emakume sortzaileak. Bai, batez behar pegia ematen ari dena eta proiektua nirea delako. Proiektua nirea da aldea askotatik. Lehenengoz sinatu dut sorkuntza lan bat Ines Osinaga bezala, eta hori bai izan da zelabaiteko aldarri bat, eta, alduntze bat eta armariotik ateratze bat. Eta ez nator bakarrik, ez dudalako bakarrik bidaiatu nahi. Orain gontan ez da bakarrik ezin dut, bakarrik agian nahiko nuke, baina ez dut nahi. Bakarrik plaza ez da ez jasangarria, ez bizigarria, ez gozagarria, ez berdinzalea, eta azken urtetan banago hortan jarrita nire
aktivismoa esan, baina bai behintzat nire eragite foko hori, plaza jasangarri, bizigarri, gozagarri eta berdin zaleago baten alde burruka edo lan egitera edo jardutera edo dana alakoa, eta argi daukat ez duela bakarrik bidaiatu nahi. Lehenengo, lagunekin eta izpekin gozagarriago delako, eta bigarren, sinisten dudalako ez garela elkarren lehia. Hau esaten dizut orain, duela 10 urte ez nintzen izango gai hau esateko, duela 10 urte ikusten duen nire burua estenako emakume hori bezala edo kontzertuko emakume kupo hori esaten duten bezala, txakurgorrikoek esaten zuten bezala, saioko emakume bertsolaria bezala, kontzertuko emakume musikaria bezala, eta gaur egun sinisten dut beste paradigma batean posible dela. Ez da beti erraza, baina sinisten dut hortan, eta baita ere sinisten dut autoridadea eta ikusgarritasuna elkarrekin konpartitzearen hortan. Erabakia guztiz politikoa izan da. Erabaki musikalak daude proiektu hontan, baina erabaki musikalen gainetik erabaki politikoak daude. Dena da politikoa noski, baina nahi dut esan oso konstienteki hartutako erabaki bat izan da. Nik egin nahi nuen disko bat, gizon zuri ziseterori gabe. Bat edo beste kolatu zait, baina kupoa. Kubara egindako bidai bat du aitzaki, itsasoa da bide bakar lanak. Joseba Jaka beka lagungarri izan du musikariak diskoa osatzeko, baina batez ere, etxeko itxurapikoa. Musikalki abiatu nuenean sorkuntzako ikerketa guztia, hasi nintzenean nire bidai hori musikara eramaten, erabaki nuen bidaia gauzatzea Kubara, arrazoi desberdinen gaitik. Musikalki ez da munduan gehien interesatzen zaidan territorio musikala, baina gauza asko gaitik Kubara joateak niretzat suposatzen zuen, iraganera bidaiatzeak, nik aurretik kantatu nituen kantuen atzean zeuden protagonista batzuk bertatik bertara ezagutzeak, gero zen desiraunditik egin dugun bidai bat, familiak eta nik edokan gogo berezia Kubara joateko, aspalditik, eta bizitzak beti zeukan guretzat plan urgenteago bat, eta produktiboago bat. Eta geneukan etxean itxulapiko handi bat, eta apurtu genuen eta Kubara joan ginen. Beka bat eman zidaten gero, proiektua idatzi nuen, baina beka emango zidatela esan ziguten, bertan geundela. Ez da hitz egiten askotan sorkuntzarako behar dugun finantziazioaz, baina bitz zait baita ere ni jarri nahi dut hori, askotan sorkuntzarako behar da denbora eta dirua. Eta, hortaz aztu egiten gara batzuetan. Orduan, bai, beka bat eman zidaten, eta horrek lagundu zigun bidaian eta baita, batez ere, momentu hortan autoridadea zuen epai mai batek sinesgarritasuna ematea, orduan zoroa zen nire proiektu honi, baina itxulapiko handirik gabe ezingo genuke bidai hori egin. Diskoa bere izenean kaleratu arren, musikaria ez da diskoaren protagonista nagusia. Kantuen sorkuntzan eta ekoizpen lanetan aritu da buru belarri. Grabatzeko momentuan lankidetzak izan ditu, eta horiek eman diote kolore diskoari. Diskoko kantu guztia daukate protagonista bat niena izena. Eta, gero baita ere, orain arte ez dizut esan, baina lehenengo aliz da ekoizpena sinatzen dudala. Lehenengo aliz armariotik atera eta aitortzen dizuet kantuen produktora senyora naizela. Ez da lehenbiziko aldia, produkzioan aritzen naizela, baina bai da lehenbiziko aldia aitortzen dio dela nire buruari lehenengo, ze hori da zailena, gero kredituetan jartzea errazagoa da, baina lehenbizi norberari aitortu behar zaio, ekoizpena nirea dela. Eta ekoizpenean jarduteak berarekin dakar erabaki batzuk hartzea, eta hasieran, kantuen hasierako bertsioetan
Triki askoz gehiago zegoen, Ines askoz gehiago zegoen, eta egon zen momentu bat erabaki behar izan nuela, batez ere zut diozun alde xume hori edo, bueno, B alde hortan egongo nintzen emakumeekin, nu tokatzen zitzaidan isiltzea. Alegia, diskoko lehenbiziko kantu hortan, bueno, fedean ez da lehenbizikoa, baina Uda berri izan dabanan kopla batean kontatzen dizuet, nola arrau baltza edaten dutela, baina zala dekotela ez du bize. Eta Kubara joateak baita ere, Bastekarren berarekin nire privilegioak rebisatzea, eta bueno, nire 40 urteko musikari senyora batek daukan autoridadeak zelekutan jartzen hauen, eta nun tokatzen zaidan isiltzea, eta izea txoro deitzea nire zaplastekoak emateko, edo nun beste bost musikari, edo nun beste, ez dakit, bi abeslari beltza ondoan dauzkadanean tokatzen zaidan mesedez isildu, ez? Blankita Gipuzkoan eta hau, nire hori izena, eta bueno, horiek izan dira, askotan hartu ditudan erabaki estetikoak, baina politikoak direla. Ez erabaki estetikoak ere politikoak dira, ez? Baina hori bai izan da hartu behar izan dudan erabaki bat, ez? Nun kantatzen dut, eta nun nire leku aldarrikatzen dut, eta nun ematen dut pauso bat eskina batera, edo atzera, inkluso, edo nun isiltzen da izan, eta ez kantutan ez dagoen nire ahotsik, ez dagoen inkluso trikirik, edo oso gutxi dagoen, eta batez ere erabaki kontziente bat izan da. Zauriak erredurak orbainak zimurrak, zauriak erredurak orbainak zimurrak, aldakak eskatiak izterrak zintzurrak, antzaraztean dardare egiten du lurra, gurutzatzen duenak zeharkatzen zaitu. Gurutzatzen duenak zeharkatzen zaitu. Hanka bate galdatu besteak sustraitu, zeharkatzen duenak gurutzatzen gaitu. Egitasmo ezberdinetan murgildua da egun Ines Osinaga. Horietako bat Maurizia ez du inorri ikuskizuna da, non Lore Argarate eta Ola Salvador dituen laguna gertokian. Bai, azken bi urtetan nire ondoan oso gertu egon diren bi sortzaile, bi lagun, eta bi kide eta bi artista nire etxi dira, bai Olatz eta bai Lorea, baina behaldea izan den bezala niretzat bidaia eta pixkat iragana besarkatzea eta iragana beste modu batera irakurtzeko baimena ematea bai nire buruari, beste kidei, abestiei, testuei dena delakoa, aldea gehiago da momentu hontan nire inkietud musikal, estetiko dena delakoak esploratzeko aukera hori. Eta hor, ezinbestean elektronika dago, inoiz baino makinatxo zaleago nabil, eta hortik esploratzea momentu hontan interesatzen zait pila bat. Soinu gerota organikoagoak maite ditut eta gerota produzituagoak, bi estremo horiek maite ditut, eta, izan Lorea, izan Olatz, izan Miren Amuriza, Anela Baka, Nerea Ibarzabal, Aizeatxo, super miresten ditut, eta beraiekin dantza egin nahi dut, eta beraiekin egin nahi dut bidea, eta zoragarria izan da besteekin batera, berdin, nire egiteko leku urratik ateratzea, isiltzea, beraiek leku har dezaten eta beraiek brillatu dezaten, eta zeruditzen zait diskontan gehien brillatzen duena, en naizela neroni daudela musikari zoragarriak bertan, eta super proud eta super arronago, nire izenarekin batera sinatzearen hau. Libreta itxurako liburu ederrean bilduta dator Itsasoa da bide bakarlana. Laida Zapre arduratu da langintza horretaz, Inesen zirriborretatik abiatuta. Testuak inoiz baino gutxiago dira nireak, egia da. Idatzi dut asko, 5 urte hauetan, bete ditu libretak eta libretak eta libretak, baina iruditzen zitzaidan ez zitzaizkidala letretarako, kantuetarako ateratzen zitzaizkidan testuak ateratzen. Hori izan da baita ere Euskarri Fisikoaren auto hau eta libreta bat egitearen auto hauetaiko bat. Liburuko testu guztiak Laida Zaprerenak direla esan daitezke, nire libretetatik abiatuta, berak edizio literario bat egin dau,
eta Lizar Begoñari irakurri genion, guzti honekin lanean genbiltzanean, arte garaikideari buruz interesatzen zitzaiona zala aurretik sortutako zerbait deseraiki, eta gelditzen zen zatitxoekin zerbait berria proposatzea. Eta testuekin ere antzeko zerbait egin nahi izan dugu, badago bibliografia bat, hor daudela testu guztiak, asko sarrirenak direna, sarrik sinatuta, asko abiatzen direlako duela 10 urte utzi nuen bidai hortatik, eta liburuko testu horiek, badira nire 5 urtetako libreta horietan idatzi ditudan esaldiak kontestutik atarata, beste modu batean ordenatuta, beste nunbaiten jarrita, beste ez, eta, iruditzen zait hor ere badagoela relatoaren garrantzia hori. Nitaz hitz egiten du, baina ez naiz ni hor agertzen dena, baina bidaia nirea da. Trikia eskuetan ezagutu dugu gehienok Ines Osinaga. Hala ere, ez da musika tresna hau izan kantuen sorkuntzan elementu nagusia. Askotan aldarrikatu izan dut, ez naizela trikitilaria, ez naizela horrela sentitzen, ez trikitilari izatea gutxi esten dudalako, inundik inora, gutxiz kontrakoa, iruditzen zaidalako trikitilari izatea, trikitisa jotzea baino beste zerbait gehiago dela, dela gorpuztea plazan egoteko modu bat, ez, eta, hemen beste meloi batu zabaltzen ditut, ez, trikitilari izatea zer den ez baian jartzen ez dugun erarte, nik ez du trikitilari trajea jantzi nahi, baina trikitisa jotzen dut, trikitisa maite dut, eta aitortzen dizuet, gero eta gutxiago jotzen dudala, klaseak ematen ez ditudanetik oso gutxi jotzen dut, baina ez ditut kantuak egiten trikitisarekin, duela badira ja, 25 urte kantuak egiten ditudala sekuentziadoreko proiektu berria zabaltzen, eta hortik sortzen dira. Ukelelea jotzen dut baita ere iruditzen zaidalako super mediokrearen hori apropiatzearena. Gitarra txapurreatzen dut, baina inoiz ez nahiz ausartu gitarra jotzen. Eta ukeleleak, momentu batean ukelele batek bizitza salbatu zidan, soinuri jotzeko desirari gogorik ez neukanean, eta trikitisa jotzea bai zela nigandik espero den horrekin oso lotuta zegoen zerbait, orduan hortik askatzeko aukera eman dit. Ukelele bat bada baita ere, trikitisa den bezala akordeo mutilatu bat, ukelele bat baita ere gitarra mutilatu bat ez daukana 6 soka oso erraz jotzen dena, oso eramangarria, eta ez, gero badauka zerbait horrela naif, inkluso ez nobagoa, baina berdin da, aldarrikatzen dut ukelelea. Ez zaitek beste inporta tresna, gehiago inporta zait, esperimentatzea zer daukadan kontatzeko, zer hau, Eta gero trikitisarekin, hain beste pixatzen dit trikitisa gondo jo beharrak, pia pixatzen doztala horrek. Gustatzen zait trikitisa, baina jotzeko horrela, launota. Bestela trikitilari izatea badauka beregan ondo jotzea, azkar jotzea, pieza zaila jotzea, fandango interminableak jakitzea memoriz eta horrek segulako ansiedade ematen dit. Orduan, zu trikitilari izan nahi. Aldatzen da zalekoa, muina ere aldatzen da pentsaera, munduan den aldatzen da, klima aldatzen da aroz, eta taldeak zelaiz, den aldatzen da beraz, ez argitu aldatzen banaiz. Etengabeko sorkuntzan dago Ines Osinaga. Kantuak eta zirriborroak garatuz doaz une oro disko gogorretan. Izan ere, zuzenekoetan bezain beste gozatzen du sorkuntzan arrasatearrak. Aitortuko dotzut, sartu ginenean estudiora Kubatik ekarri nituen lagin guzti horiek buelta ematen eta grabazioak egiten eta guzti hori. Hasi ginenean estudioan lanean itsasabide bakarrarekin sortu nuen urrengo diskoaren karpeta hura. Ze askotan gertatzen zait, hasten naizenean kantu horiek grabatzen eta betiko gelitu behar diren hortan, kantuak aina aspaldi edo bidaia aina aspaldi hasira nire barroan, baina ez dudala horrela sentitzen asuntoa, ez? Honezkero aldatu naizela. Beraz, kantu berriak eta historia berriak egiten banabil,
momentu hontan nire buruari eman didala baimena musikari izateko. Duela gutxi nire aurkeztu behar izan duen nire bizitza laborala ez dakize dosierretan, ez dakize historiatan, eta konturatu nintzen lehenengoz kotizatu dudala musikari bezala duela 27 urte. Eta iruditzen zait astokeri bat. 40 bat egingo dituta urten, kostatu zain nire buruari musikari titula aitortzea, ezta? Hemen iruditzen zait baita ere, segurezki beste gorputz bat habitatuko baldin banu, edo beste instrumentu bat joko baldin banu, edo beste iruditegi bat gorpuztuko baldin banu, musikari konsagratu izango nintzela. Eta orain ari gara hitz egiten nire lehenbiziko proiektu personalari buruz, ez? Hortan, uste dut ere badagoela zer irakurria eta zer kontatua musikari izateko modu asko daude, gehiago Euskaraz eta Euskal Herrian, eta aldarrikatzen ditut musikari izateko modu guzti horiek. Gustatzen zait jotzea plaza handietan, handi jarrikako asterisko edo behar duzuna, baina izugarri gozatzen dut bertatik bertara kontatzen, asko gozatzen dut ikasleekin eskoletan egiten ditugun saioetan, izugarri gozatzen dut jabetza eskolan espazio feminista ez mistotan egiten ditugun kantu tailerretan, asko gozatzen dut enkarguz sortzen dokumentala baterako, edo idazten, edo gai desberdinei buruz hausnartzen eta plaza gustatzen zait, eta plazan egoteko modu asko daude eta aldarrikatzen ditut, horiek ere bai. Ez dago plazan egoteko modu bat eta bakarra. Ze plaza ikusgarrietan egota denbora askoan konturat naiz min ematen didala, nire osasun mentala hankasora jartzen duela. Ez dela bizigarria zaintza erdigunean jarri dudanetik, ez da inondik inora bakarrik ez bizitzearekin eta beste pertsona batzuen zaintzan implikatuta egotearekin konpatiblea. Askotan ez du jaten ematen, orduan beste lan batekin alderatu behar dut. Ez dut beste lan batekin nahi musikari izan izateko, musikari izan nahi dut. Iruditzen zait musikari izatea zer den oso estereotipatuta daukagula eta oso fandom eredu janki bati elikatzen dion irudi horren estereotipoa daukagula, ez? Musikari izatea da zure kantua jende askok kantatzea eta Durangoko azokan ilara luze bat eukitzea zure zain eta historia asko jartzea eta laik asko eta horrelako gauzak, eta iruditzen zait hori badela musikari izatea, baina hori dela musikari izateko modu bat. Asko eta askotarikoa daudela eta gustatzen zait arakatzea leku desberdinetan. Aitortuko dotzut, inoiz baino lan gehiago egin dudala azkeneko urte honetan, eta izan da bizitzan denbiziko aldia postu egin dudala nire sorkuntza erdigunean jarrita eta nire lana erdigunean jarrita, beste gauza batzuekin konpatibilizatzen, eta momentuz jarraitu nahi dut honetan.